Burmuinak babes horma bat du, muga hematoentzefalikoa. Kanpoko eragileen aurrean, iragazki gisa funtzionatzen duena, baina burmuinera glukosa, aminoazidoak, ura edo oxigenua bezalako substantziak sartzen uzten dituena. Sare baskular mikroskopiko baten gainean eraikita dago. Zehatzago, bakterioak, neurotoxikoak eta beste substantzia batzuk sartzea eragozten du, hala nola medikamentu batzuk. Alzheimerra duten pazienteen kasuan, ikusi da egiturari eta funtzionaltasunari dagokionez, hesiak kaltetuta egon daitekela. Orduan, nola egiaztatu, azterketa fase preklinikoan, Alzheimerraren aurkako sendagai berri batek, muga hematoentzefalikoa zeharkatu duela eta burmuine unera heldu dela, nahi den efektu terapeutikoa lortuz. Horixe da 3D-3B abataren erronka. Asmo handiko proiektua da, epe luzera ikerketaren hainbat ikuspegietatik zientifikoki landu behar dena. Horretarako, partzuergo bat sortu dugu, eta bertan, erakunde bakoitzak biologian, biofizikan, matematikan, kimikan, irudi ingeniaritzan eta 3D bioinprimaketan dituen gaitasun profesionalak jarriko ditu. 3D-3B abatar proiektuarekin, emaile osasuntsuetatik eta Alzheimerra zuten pazienteetatik jasotako burmuine una prozesatzeko protokolo bat prestatu dugu Ziman eta Navarra Biomeden. Prozesatu ditugun egun horietatik abiatuta, mikroskopia aurreratutako teknikak erabili ditugu muga hematoentzefalikoaren elementu nagusiak identifikatzeko. Ondoren, bai subjektu osasuntsuen, bai Alzheimerra duten pazienteen burmuina azalaren mikrobaskulatura erreplikatu dugu. Hortik abiatuta, NUPen, giza burmuineko mikrobaskulaturaren eredu geometrikoak garatuz, lortutako bereizmen handiko irudiak modu erdi automatikoan modelizatzea lortu da. Horrela, muga hematoentzefalikoaren azterketa fluidodinamikoa egin ahal izan da. Muga hematoentzefalikoaren ezaugarri geometrikoak eta fluidodinamika ezagututa, Naitekek 3D inprimaketako biotintak garatzen egin du lan hesiaren eredu geometriko horiek fisikoki berrera ikitzeko. Biopolimeroetan oinarritutako bide eta 3Dko biotinta inprimagarriak garatu dira. Biotinta horiek, oztopo hematoentzefalikoa osatzen duten zelulekin biobateragarriak dira. Garatutako materialekin eta garunaren sare mikrobaskularra erreproduzitzen duten egiturak kontuan hartuta, gizabanako osasuntsu baten muga hematoentzefalikoa mimetizatzen duen 3Dn inprimatzeko gailu mikrofluidiko bat diseinatu eta garatu da. Iruña Teknologias, Irudi eta OneVoxel enpresak arduratu dira Naitekek diseinatutako gailu mikrofluidikoa 3Dn inprimatzeaz. Horretarako, maila medikoko material biobateragarriak erabili dira egiturarako, baita proiektuan garatutakoak ere mintzerako. 3 elementuk osatzen dute gailua: kanal baskularren sareak, burmuineko substantziaren eremuak eta biopolimeroen mintzak, bi elementuak bereizten dituena eta muga hematoentzefalikoa osatzen duten zelulak hartzen dituena. Nola funtzionatzen du? Gailua, bi korronte fluxu likido sortzen dituen sistema mikrofluidiko batera akoplatzen da. Lehenak, mimetizatu egiten du botikak burmuinera iristeko erabiliko litzatekeen odola. Eta bigarrenak, farmakoak bere ekintza terapeutikoa egingo lukeen burmuineko substantzia erreproduzitzen du. Bi fluxuak, muga hematoenzefaliko sintetikoak bereizten ditu gailuan. 3D-3B abatarekin, subjektu osasuntsu baten giza muga hematoentzefalikoa mimetizatzen duen oinarrizko gailu funtzional bat diseinatzea eta garatzea lortu dugu. Hori da, sendagaiek Alzheimerra duten pazienteen giza muga hematoentzefalikoa zeharkatzeko zer gaitasun duten laborategian egiaztatzeko egitura konplexuagoa garatzeko oinarria. 3D-3B abatar. Ikertzea aurrera egitea da.